erronketako bat bada aniztasunari erantzuteko gaitasun horrekin lotua dagona, eta nik uste bestea badala ikaskuntza prozesu horiek nolabaiteko motibatzaileak eta esanguratsuak izatearen, nolabaiteko erronka. Gaur egungo gure ikasleak badute, gaitasun ezberdinak, interes ezberdinak, erritmo ezberdinak, baita ingurune sozial oso desberdinetakoak badira, eta guzti horrek egin behar digu nolabaiteko metodologia integratzaileak eta malguak erabiltzea. Era beren, ikusten dugu baita ere, motivazioa sustatzeko ere, nolabaiteko baliabideak erakargarri eta esanguratsuak egin behar ditugula, ikasleak berak, naiz haur eta gazteak, bere ikasketa prozesu horren protagonista sentitu daitezen. Guzti horreri gehitu behar diogu kompetentzien garapena. Ikasleak gai izan behar dira, egoera, arazo, erronka bateri konponbidea emateko, taldean aritzeko, kritikoki pentsatzeko eta gizartean eragin positiboan jarduteko. Nola egin behar dugu guzti hori? Ikasleak ekintzara begira jarri behar ditu derrigorrez. Hortik aparte, ez dugu ahaztu behar, euskararen erronka daukagu guretzako, ez? Euskaraz ikasi baino, euskaraz bizi nahi dugu gela barruan, eta nik esango nuke, gela kanpoan ezinbestean. Orduan, nola egin behar dugu, nahiko lan daukagu, ez da, Amaia, horreri dana aurre egiteko, eta baditugu proiektu batzuk martzan, arikala, hizkuntzen trataera integrala, eta horrekin tinko jarraitu behar dugu, baina bide berriak jorratu beharko ditugu oneri eusteko.